momentu honetan e, Grezian daude, tratu txarrak jasotzen dituzten emakumentzako babestutako pisu batean, baina bere arra bere bila darrai. Eta edozein momentutan dauden etxeko atea jotzen badu, legeak behartzen ditu seme alabak berarekin joatea. Eta bide batez noski amak ez ditu utziko seme alabak bakarrik gizon horrekin, baizik eta beraiekin joango da. Samezela, egoera aula, larria da oso, eta gareziatik atera behar ditugu, ja. Horregatik, Gipuzkoarren bueno, ba, babesa eskatzen dugu, zeren e, change.org plataforman amal gipuzkoara lelopean kanpaina bat zabaldu dugu, eta e, gipuzkoarrei eskatzen dieguna oso erresa da, e, sinatzea, eskaera hori sinatzea, eta e, Marina del Korralen mailan milaka eta milaka sinadura utzi alizateko ba bere babesa ematea.